Kaixo, gaur Angela Kapelkuebari buruz hitz egingo dugu. Guk gara, Ekain, Aroa eta Lucia. Angela Kapelkuebas Espainiako matematika eta fisika garaipatua da. Matematika eta fisika kuantikoaren elkargunean egindako ikerketa aitzindariagatik bere lanak sistema kuantikoen portaera ulertzen tresna matematiko aurretuak aplikatzen du helburua. Da, nola sistema kuantikoen bere inguruarekin elkar egiten duten eta oreka termikoa lortzen duten. Eta bukatzeko bere lorperiak eta sariak azalduko dizuegu. Bere bikaintasunak nazioarteko igoera azkarra ekarri dio. Espainiako 30 gazte bikainen Forbes zerrendan sartu zuten. Gainera, 2022an Vicent Gasels matematikako ikerketako sari ospetsua jaso zuen. Gaur egun irakaslea da Tübingeneko unibertsitatean. Eta hau da gure aurkezpena.